praktikan hor gelditzen den anklaje puntu bakarra, euskeraren aldekoa, zer da? Bi, eta bi da, okerrez baldin banago, hiru bi, eta hiru bi da, irakasleak zuri gelan nola hitz egiten dizu. Nagusiki esan digute euskeraz, eta zuk, ojo, jasotzea, hitz egitea jasotzea, ikusten duzu. Beraz, zuk, irakaslea hizketan ari denean, jasotzen duzun hitz isuria nagusiki euskaraz da, hori esan nahi du. Eta praktikan euskerak hor daukan indargune handiena, nagusitasunari dagokionez, hau asko azpimarratu nahi nuke. Honek ez du zan nahi euskerak presentziarik ez duenik beste inon. Zaitu, nagusitasuna hor bakarrik duela. Donostiako ikastetxea, D eredukoa, Donostiako euskalduntasun maila 120 eta 140 bitartean dago, LMH bateko gela, beraz, zer, 6 urte inguruko ikasleak? Bueno, gurasoak nagusiki erderaz ari dira beraien artean. Auzoan nagusiki erdera entzuten da, erderaz jarduten dute. Baina, eskola, momentu honetan, nagusiki euskal iturri dute, eskolaren esparruan, euskararen nagusitasuna nabarmena da, ez bakarrik hitz egiterakoan, baita irakurri eta idazterakoan ere. Hau etzen gertatzen orain dela 40 urte. Irakurri eta idatzi euskaraz umerik euskaldunenak ere ez zuen egiten, hori orain egiten da, hor irabazi da nolabaiteko leku bat, arnasgune bat. Eta komunikabidei dagokienez, lau bi, ez dut bain gogoan, zein den, inake ez dakit, zein den hori ikusi marko geluke zuen. Berdin, gero begiratu eta esan duzuegu, hor ere ikusten da euskarak lekua dula eta baita kirol munduan ere. Beraz, ikastetxeak bakarrik ez da. Ikasle horientzat, ikastetxeaz aparte, komunikabideetako atal bat, seguru asko telebista izango da, adin horretan, telebista nagusiki, ez duzen nahi gaztelaniaz ikusten ez duten, bataz bestean, beraien erantzunak gezurra ezpada, nik ez dut motiborik gezurretan erantzun duten naguste izateko, nagusiki euskerazko programekin ari dira, adin horretan. Adin horretan. Eta kirolean ere, beraien artean, taldeak euskerazkoak antolatu dauzkate, eta euskaraz ari dira. Gasteizko ikastetxea, B eredukoa, Gasteizen euskalduntasun maila 0 eta 20, LMH bosteko gela. Hemen zer ikusten da, ez dut demora gehiagin pasako. Gurasoak erabat gaztelaniaz, familia erabat gaztelaniaz, auzoa erabat gaztelaniaz, eta komunikabidetako kontsumoa, kirolekoa, elizakoa, dena erderaz da, eskolak uarte moduan, islote moduan funtzionatzen du, 3-2 eta 3-4. Gasteizko ikastetxea, A eredukoa, euskalduntasun maila 0-20, LMH bosteko gela. Ez dago gelaska bakar bat, non euskara nagusi den. Lehen kontrako esan dugu bezala, hemen ere, luze itzein dezakeo, baina esplikazio handirik ez dut uste behar duenik. Alegiako ikastetxea, D eredukoa, euskalduntasun maila
euneko 80, euneko 100 ingurukoa, DBH 4 gela, beraz, 9-10 urtekoak. DBH, barkatu, LMH, DBH, amasei urte inguruko. Bai, bueno, hemen ere, naiz eta hau bada importantea, hau ez da amezketa. Beitu, 1-3 puntuan, gurasoek nola hitzaiten dute beraien artean, zuk ze entzuten diezu gurasoei beraien artean ari direnean. Ez dago nagusitasunik. Eta herrian, euskalduntasun maila, euneko 80 eta euneko 100 bitartekoa da. Gezurra esango zuten seme-alabek. Baliteke. Edo ez. Edo egia esan dute. Eta diotena da, euneko 80 eta euneko 100 artean gurasoak euskaldun diren herri batean, gurasoak beraien artean, batzutan euskeraz, bestetan erderaz, baina ez dagoela nagusitasun garbirik euskeraren alde. Hala ere, ikasle horiek jasotzen dutena, etxean, auzoan, eskolan, komunikabideetan, ez guztian, ikusi hor badaudela ja zulo batzuk, komunikabideetan, kirolean eta elizan, gaztelania da, nagusi. Hau izango da amezketakoa, eta amezketakotik ikusten hemen galdu egin dela gurasoen jarduna, eta 4 puntua, oain ez dakit era bat, euskeraren alde zegoena amezketan, alegian ja galdu da. Beste zerbait irabazi da, irakurtzeko kontuan, klaro, adinean aurra joan ala behar da, D ereduan hor gehiago egin dute euskeraren alde. Gasteizko ikastetxea, D ereduko, LMH 6ko gela, beraz, 12 urteko ikaslea. Islote makarra, irakaslea. Irakasleari entzuten zaiona, ez irakasleari hitz egiten zaiona, D eredua. Donostiako ikastetxea, D eredua. LMH bateko gela, txikiagoak, eta Donostian. Etxean, D ereduko ikasleen etxean, zer egiten dute? Gaztelaniaz. Auzoan, gaztelania da, nagusi. Eskola, fuerte dago, euskeraren alde. Komunikabideetan, uste dut telebista bala, laugi, bezala markatuta ikusiko deu, jarraituten dute telebista, ikusi dituzte programak, eta euskeraz ikusten dituzte. Berriro esango dizuet eta azkeneko aldiz, hau konprobatu beharko litzateke gero, noraino den egia. Baina batzutan, ematen duten irudia, gogorregia dela irudia izela eta besteetan optimistegia, nik uste dut, esaten dutena, egia dela edo egiatik hurbil nagoela eta fia gaitezkeela erantzun hauetan, erantzun hoberik lortzen ez dugun bitartean. Eta kirol mundua ere ikusten da, zein duta dagoela, Donostian. Euskeraz egiten dute, adin horretan. Gasteizko ikastetxea, B eredukoa, LMH 5. Hau ikusi. Hau ere bai. Ondarroako ikastetxea. D eredua. Ondarroako euskalduntasun maila ez da alegikoa edo amezketakoa bezala. Ez da 80 eta 100koa, ez da tarte hortakoa, baizik eta bajuagoa da. Badakizue Ondarroan etorkinak ez bakarrik azkeneko 4-5 urtean etorritakoa direla, azkeneko 25-30 urteko fenomenoa da, etorkinena. Hor, euskalduntasun tasa bajuagoa da, hala ere altua da.
Bizkaiko kontestuan altua. LNH-ko bosteko gela. Baina kontuz, lehen esan dugu, amezketan, familia, gurasoek batez ere beren artean euskaraz egiteutela, alegin hori ez dela egia. Han, erdibidean dabiltza da. Hemen, ez dago erdibideik. Ondarruko ikasle horien gelako gurasoek, naiz eta Ondarruko media euskalduntasuna 60 eta 80 bitartekoa izan, erderaz egiten dute. Nagusiki erderaz, ez bietara. Nagusiki erderaz. Familia horietan etxea ari da aldatzen, ez eskola, etxea. Hori nabarmena. Hala ere, oraindik familiko harremanak seme-alabekin eta euskara dituzte, naiz eta beraien artean erderaz egin, eta alde hortatik mantentzen da etxean. Auzoa euskararen alde dago, eskola erabat, komunikabideetan, edo ez dago nagusitasunik gehienetan, edo daudenetan euskararen alde, eta kirola eta eliza nabarmen euskararen nagusitasun ildotik doa. Lekeitioko ikastetxea, hau ere D eredukoa, Lekeitioko euskalduntasun maila Bizkaiko altuenetakoa da, 180 eta 100 bitartekoa, DBH lauko gela bat hartu du. Baina konturatu, etxeko nagusitasuna senarren azteen artean, galdu da. Ez du zen nahi gaztelania nagusi denik, baizik eta ez dagoela nagusitasunik. Bietara egiten dela. Hala ere, oraingoz, oso euskararen aldeko nagusitasuna ageri da hor. Sestaoko ikastetxea, B eredukoa, euskalduntasun maila, 0 eta 20 bitartekoa, 12 urteko ikaslea. Hau den ere ikusi dugun espektro berekoa da. Badago islote bat, ikasle horientzat, markatu irakasleak. B ereduko izanik, erdia baino gehiago euskaraz egiten diete, eta beraiekin ere, eta hori importantea da, ze hau bestan etzan agertzen, eta hori Sestaoko ikastetxe hortan dagoen nolabaiteko hizkuntz trataeraren ondorio positibotzat har daiteke, beraiek ere irakaslearekin euskaraz dihardute nagusiki. Ez da bigarrena bakarrik lehenengoa ere da. Gasteizko ikastetxea, D eredukoa, DBH 3ko gela, 15 urteko ikasleak. Ikastetxeak garbi euskararen aldeko input bat eta okasioak eskaintzen ditu beraiekin euskaraz jarduteko, baina irakaslearekin bai, baina hortik kanpora beraien artean, naiz da ikastetxea izan, ikastetxean ere nabarmen erderazko jarduna da nagusi. Ez dago zuriz, urdinez dago, naiz eta D eredua izan. Santurtziko ikastetxea, A eredukoa, DBH lauko gela, ez du esplikazio berezirik behar. Gasteizko ikastetxea, B eredukoa, DBH lauko gela. B ereduan, ez trebetasun aktiboetan, ez produkzio mailan, ez hitzegite mailan, baina bai entzute mailan, irakaslearekin, gela barruan eta gelatik kanpora, uste dut ala diela 73 horiek, euskarara nagusi. Gainerakoan, erdal itsasoa da. Artxabaletako ikastetxea, D eredukoa, euskalduntasun maila, erdibidekoa da, Gipuzkoan hainbat lekutan gertatzen dena, LNH 6ko gela, 12 urteko ikasleena. Gurasoak, naiz eta herria 140 eta 160 bitartean izan euskaldun, gurasoak beraien artean nagusiki gaztelaniaz ari izaten dira etxean.
Eta hemen ikusten da, aitarekin gaztelaniaz, amarekin euskaraz. Hori ez dugu esan, baina gero emaitza osoak ateratzen baditugu, hortan lanean aritu diren nire lagunek, batzuk garbi esan didate, oraingoz aztertu ditugun kasuetan, nabarmen ateratzen ari den ondorio bat omen dela, amaren eragina askoz handiagoa dela aitarena baina. Etxe batean ama euskaldun eta aita erdaldun, edo etxe batean aita euskaldun eta ama erdaldun, esan dezakezu, bueno, erdi eta erdi. Hori, esaten dizuet, oraingoz ez ditugu aztertu seguru asko zuen erantzun guztien 5%. Beraz, 95% baino gehiago aztertzeko dago, eta beraz, orain esan dudan honek ez du generalizatzeko inolako indarrik. Esan dudan bakarra da, orain arte aztertu diren kasuak, eta pentsa 16 ikastetxe aztertu badira, eta ikasgela bakoitzean, eman dezagun 20 ikasle direla, 300 piko kasu aztertu dira, 300 piko kasu horiek aztertu diren neurrian, oso nabarmen omen dela, amak askoz eragina handiagoa duela seme-alaben mintza jardunean, aitak baino, hori gero konprobatu beharko da. Hemen ere ikusten da, D ereduko ikastetxea da, zona euskaldun xamarra da, ikastetxea sendo da euskaltasun iturri, baina hortik kanpora auzoan lagunekin jarduten dute euskeraz, baina hortik aparte ez ezagunekin, Artxabaletan, dendara joan behar dutenean pan-bimbo erostea, erderaz. Eta etxea asko erdaldundu da kasu honetan aitarengatik izan diteke. Ze kasu den, liteke dio. Bueno, gezurra badirudi ere, bukatu egin dugu. Esan dago orduan, zu sinisten bukatuko genuenik, eskerrik asko eta gauza bat esan nahi dizuet. Mesedez, bai orain azkeneko 20 minutuan ikusi ditugun kontu hauen gainean. Eta bai aurretik teorizazio asmoz edo kontzeptu nagusia gure artean halako integrazio modu bat egiteko egin dugu saio hortan. Dudak baldin badituzue, edo esandako gauza batzuekin konformez bazaude eta puntualizatu egin nahi baduzue, mesedez egin. Hori asko eskertuko dugu, asko. Eta bi, zenbat eta lehenago egin, hobeto. Gauza hauek, beste gauza asko bezala, beroan eta pilpilean sabrosoa dira. Eskerrik asko eta bihar arte.